Aí! Papai! Aí! La poesía dramática. Aurreko batean esnatu. Aurreko batean esnatu nintzen eta bapatean konturatu nintzen 27 urte nituela. Thank you.
sarri egiten ginen pila. Petatxo bat erretzera joateko farentelai aristira. Oka kanpoan floren esbein arkario ekarrana. Frontoi eskinan berriz bronka botatzen Juri Gartuaren ama. Nola emontre elkartu ginen ugarako kuadrilla. Okerragoak ezin arkitu hasi ez gero pila. Konfata bere metxa piforen bota laikaskola teina. Arbeltzen besoa xolomondieta eta gaizkaren reina. Eskoloia, hasi eskremo, eta igorren grazia. Entrenatzaileak bazuen gurekin, gandiren pazientzia. Diadetarako Jordi Mané, datotxo elbakilea. Kontatzeko eta ez kontatzekoak, historio pila. Parrandetatik, iesi joan da, behatze arteti denbora. Etxarriko udaura eta euskal jaiak horrek datozkit bogora. Ezea eta zutagar dantzatu dugu, mila bautako plazan. Baina neri txisturi jo ikusi ezkero, buameko terrazan. Ez dauka lan arre,